Ni goratzen naiz Goio nire semea jaio Zigor eta Goio zegoen beste aldean. Goratzen naiz Madrilen negoen ni eta etxetik dei bat hartu nuen eta esan zidaten Goiok etxetik alde egin du. Bueno, ulertu nuenik zer gertatzen zen, ze beste aldikara baten gogoratzen az, gure amak zuen semeak lanean hasi ondoren, bere soldata alegintzen zen txakur txiki bat esartzea bertatik. Eta diru horretatik ematen zuen sarrera bat egiten zuen pisu bat erosteko bakotxain. Eta hori egin zuen. Eta Goio hori be egin zion hori, etxea erosi zion. Poliki. Goio egiten zuen etxean, mekanika gustatzen zitzaion, eta egiten zuen, por correspondencia, mekanika de automobil. Eta horri bilizan. Gero azkenengoko aldikaran, lanean zegoena, avenidan Mercedesko delegazioa zegoen, eta hor entxufatu zen, eta hor zegoen bere gustoko lanean. Beste kaldera joan zanean, igez egin da, ni joeten nintzen, eta gure Zigor karrotxoan, eta joen berarekin, eta bizitatu, eta dute bestea, eta bueno, gero, Gasteizko huelga denporan nire aita izan. Eta nik orduen, ez dakit nola, anaiakin ez dute hitz egin ze apur bat igual, gertatzen zitzaidan gauza bada, aita falta, ni anai zaharrena nintzen, Goio txikiena, eta nire eta bere arteko beraien nion esan, baina ni barneratzen nuen, ni bere aita izango banitz bezala. Eta, bueno, beti bildurra nuen, erosen momentutan agertuko zala, ez dakit, egoera txar baten, eta Gasteizen bizi ginela, derrepente deitu zidaten hildala eta Gernikan zegoela gorpua, eta, bueno, jundinen Gernikara, gero Durangora, agurra egiteko, eta famili barruan apur bat, tensio apur bat geunkan. Nok erabaki behar du Goiori agurra egitea, eleizatik, ez eleizatik, nok, guk, ero berak aukeratutako beste familia hori. Gure familia zen, gure anaia, baina odolez, berak ez hautatutakoa, ez? Baina berak ozio bat hartu zuen, eta orduen pentsatzen gentuen jente horrek zerbait agertu behar zuela. Eta horrela egin zen manifestazioa, apurua zahatatzua eta jente askorekin. Gaur nola bizi duan hori, ez dakit, barrutik apur bat zerbait apurtzen zait, pentsatzen duanien segaitik hainbeste urte pasatu ondoren, enaizela, izpazterrea agertu bera jauzi zan tokira, ez. Gogorra egiten zait, eta ez dakit beste ezer holan. Hori da apur bat nik gogoratzen duana, ez? Esplikazio bezala.